I got to now. Go, mais I got that to me. I got the touch son body shop. Tout à coup les mal entrent en syncope. I got the beats et puis au babilis. I got the mimic magic, mystique, magique, mimique, mexique, mimique, ça gros. Wow! Na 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 na. Bai, bitxia eta politia ez, bueno, eskatalde bat gertatu zaigu, errealzalia denak eta bueno, pentsatzet bi kuadrilla juntatu gehala hemen zerbait hartuta kontu batzuk kontatzeko eta bueno, nik uste politia la iniziatiba hau. Pues la verdad que es bonito, ¿no? Poder tener a gente, a los aficionados y gente joven encima cerca y compartir con ellos una tarde y bueno, que te pregunten curiosidades y... Kriston detailea, zaleekin momentuak konpartitzeko eta oso ondo gertutik ezagutzeko eta... Oso polita egia, azkenean bada hurbiltzeko ekipoaren gana eta jokalaren gana azkenean ikuste ditugula gradaren beste aldean eta azkenean gerturatzen gara berarien gana eta polita da esperientzia bai. Hasieran geltu nintzen ez broma da, ez idatzi zian lagun batek tokatu zaigula eta nik enun ikusten, broma da. Eta azkenean sartu nintzen Facebookean eta ikusi nun eta geltu nintzen, Bueno, dentarik ez, hasieran futbola, kamisetak, bakizer, baina, gero festa edo zein dugun beste urtetan, edo zein ikasi dugun, talako gauzak. Claro, sí, la verdad que sí, más como tú dices, este tramo final que es cuando más cuesta ganar, cuando más cuesta sacar las cosas adelante, pues si tienes una afición que te echa para adelante, pues la verdad que se agradece, ¿no? Bai, garrantzioa eta nabaritzen da, zaletu edakaten gogua azken txampa honaiteko, animoak eman dizkigute eta ikusten da jendeak go asko dakala demoraldia orgoran bukatzeko eta guk hori sentitze dut eta ia lortzen dugu. Malgré tout, I got